Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Nahaztuta daude. Eta zuek ordenatu behar dituzu hitz horiek. Tira, 2 minutu, bale? Bueno, ¿hola? Sagasti manzanal. ¿Sagasti manzanal? Chorte el rabo de la manzana. Upel barrika, ez Hori falta da. Ez du bufarren rabo de manzana. Artxitu, izango da. Será macerar. Artxitu será macerar. Fermentar, beratu. Bueno, beratu. Bai, Eta txortin. Beraz, txorten zer da? Orduan txorten. Bai, garratz, azidu eta margo. Ez. A ber, begira, beratu, non dago beratu? Beratu igual, macerar, madurar, edo ez. Pues es que ez dakit. Eta rabo de la manzana. Ez beratu jartzen du, fermenta, baina igual, macerar, madurar eta hartzitu pola. Ematen du gaztelenaz, bai? Guztio mozta. Ez dakit. Adibidez, bihar babarrunak jan behar baldin badituzue, gaur gauean babarrunak nola jartzen dituzue? Beratzen. Oso ongi. Amargo. Ikatza, bai. Lagar. Dolarea, bai. Soso. Geza. Salado. Ez dago, baina nik galdetzen dizuet. Grazia. Fletxa. Fletxa. Geze. Gerezi. Gezia. Bai. A ber, esan dugu. Salado. Grazia. Fletxa. Geza. Soso. Geza. Dulce. Soso. Geza eta? Nola? Zuzo. Sosoa. Tordo. Zer gehiago? Gehiago ez zait ateratzen eta cereza? Gezia? Osongi! Txarro pilo bat. Doa. Eta manzana? Sagasti. Baina intxabarro da. Zer da intxaurrondo? Bai, arbol bat. Bat bakar. Bai. Bai. A ver. Pagadi. Bai, eski, sagasti esan duzue. Adibidez, pinudi. Azido garratz. Pagadia. Eta erronkari di hau egiten dute dui. Doi. Adibidez, dui, doi, toi. Bai?
Eta abizen asko izanen duzu horrela. Bai? Amestoi adibidez. Kaixo, ni Javi naiz, eta euskara murgildu eta euskaraz bizien pertsona naiz, baina, nain iristeko bide, luzea, esain luzea, bidea egindakoa naiz, hau da, ni euskaldun berria naiz, AEK-an ikasitako ikaslea naiz, gaur egun irakaslea, eta AEK-an ikasi nuen, duela urte asko, euskara ez jakitetik, zero jakitetik, gaur egun euskaraz bizitzera pausua eman dut. Eta hori da pixka bat nire ibilbidea euskararen ikaskuntzan eta irakaskuntzan. Zer helburuekin sortu zen euskaltegia? AEK bezala, euskaltegi hau AEK sartua edo AEK-koa da. AEK bezala Euskal Herria berreuskalduntzeko eta alfabetatzeko sortu zen. Hori da AEK eta euskaltegi honen helburua eta zeregin horretan ari gara gaur egun ere. Euskaltegi honek, edo orain dagoen tokian ez, baina aurrerago beste toki batean, kale nagusian nahi zuzen ere, gutxi gorabehera 41 urte lanean dabilela, eta datu gisa ere, AEK denbora gehiago darama lanean, eta anekdota gisa edo ito gisa iaz, Santutzuko AEK-ak 50 urte bete zituen. Iruñan beranduxeago hasi ginen, lanean, baina horren bueltan ibil daiteke, 41 urte. Izan badira, eta 40 urte euskalduntze lanetan ari garela. Egun, euskaltegi honek edo, Iruñerriko AEK-ak, Iruñerriko AEK ez da bakarrik Iruñan aritzen eta Iruñerrian aritzen. Beste tokietan ere taldea ditugu, Zangozan, Irunberrin, eta hemendik kudeatzen duguna. Eta momentu honetan, 36 talde eta 380 ikasle inguru mugitzen da gurean egunero. Zerk bultzatzen du ikasle bat euskara ikastea? Ikasle bat motivazio bat, ez? Baina esango nuke, Nafarroan eta Iruñerrian zehazki bereizkuntza delako, euskaren aldeko jarrera duelako, hori da gehien bat gu ikaslei egiten dizkiegun galdetegietan, hori ere galdetzen diegu, gehien errepikatzen den erantzuna hori da. Nire hizkuntza delako, Euskal Herriko hizkuntza delako, eta sentimenduen aldetik esango genuke ez. Bestalde ere, gehiago, Nafarroan ere, bestelako interesak, interes profesionalak edo instrumentala izan daitekena, lana lortzeari begira, eta bar. Orduan, motivazio asko izan badaitezke ere, esango nuke, hasieran esan dudana, gurean hori dela motivaziorik indartsuena, euskaldun sentitzea, euskara bere egitea, eta bestelako motivazioak edo bestelako nahiak badira ere. Metodologiari dagokionez, AEK-an metodologia komunikatiboa deitzen dioguna erabiltzen dugu. Zertan datza metodologia komunikatiboa. Hau da, hasieratik, lehenengo egunetik, gure eskoletan euskara hutsez egiten dugu. Eskolatik kanpo ere saiatzen gara, naiz eta lehenengo egunean ezin den, saiatzen gara gelatik kanpo ere euskaraz egin dezaten gure ikasleek, eta horixe da gure metodologiaren ardatza, komunikazioa. Hizkuntzak gure ustetan komunikatzeko dira. Beraz, hori da gure lehentasuna. Horrek ez du esan nahi, ezer baztertzen dugunik, alegia. Gramatika, askotan jendea gramatika. Gramatika ere, aditzak ere, lantzen ditugu. Logikoa den bezala,
elementu horiek behar dituzulako komunikaziorako. Honekin zer esan nahi dut. Gu normalean sekulan ere, oso potolo da esatea, baina aditz taulak, aditzak memorizatu, lehen aldian, orain aldian, gure ustez hori ikasi behar da, baina beste modu batez. Hau da, ez memorizatu aditzak eta jendea bere burua izatea hau da elberbo zer, ni adibide simple bajartzen dut ikaslei edo matrikulatzea datorrenari azaltzeko gure metodologia zein den. Eta, akaso adibide simple samar, tonto samarra izan daiteke ere, baina behira, ni beti izaten diet. Mira, zuk hizkuntza bat ikasten duzunean, komunikatzeko eta erabiltzeko bada, hau da, zer jakin behar duzu? Ogia nola eskatzen den, edo nola esaten den, yo soy lehenaldian. Eta, hau da, nik ogia eskatzera joaten naizenean, ze behar dut? Kaixo egunon, agurra behar ditut, ulertu zer nahi duzu, eta orduan gut, hortan, trebatzen ditugu hori ikasleak. Egoera komunikatiboen gainean. Eta egoera komunikatibo bakoitza, bere behar komunikatiboa ditu. Baina hori da gure ardatza eta guri parra metodologiari dagokionez. Euskara ikasteko orduan errazena eta zaiena zeote den. Aldea, ez da erreza, Eta zaiena kaso, esango nuke, hasieran, hau da, euskararen estruktura, ez da bestelakoa da, beste hizkuntzekin konparatuta, bestelakoa da. Orduan hori da, igual gure ikaslei gehien kostatzen zaiena hasiera batean, eta igual adibideen bitartez, ez da irakaslearen zea akatsaote beti adibideen bitartez, baina hoize, ni Javi naiz, gure ikasleak lehenengo gunean, ontso hau zer da, jo Javi soy, bai? Hori da, hasiera batean nik esango nuke, gehien kostatzen zaiguna, zaiena ikaslei, ez? Hau da, euskararen estrukturaz jabetzea eta. Baina, esango nuke, problema hori berehalakoan gainditzen dutela. Irakasten diegu, saiatzen gara irakasten itzulpena baztertuta, noski, eta esatea, hau ez pentsatu hau erderaz hau den, naiz eta, beste modu bada ikasteko. Baina, esango nuke hori dela igual, estruktura, orden hori, gure buru karratuetan, zera hori aldaraztea izaten da lehenengo akatsetako bat. Akatsa, oztopoetako bat. Baina, esango nuke berehalakoan gainditzen dela. Eta errazena, kontraesana badirudi ere, lehenengo eguna dira. Hau da, hori gaindituta, ni Javi naiz hori horrela esaten da, ez eman buelta gehiago horik. Hori ikusten da, lehenengo egunetan ze harrerapen egiten dituzten ikasleek, zeinen azkar ikasten duten, eta hori izan daiteke errazena, eta errazena ere izan daiteke talde giroa sortzea, taldea osatzea, jendeen arteko harremanak, girona sortzea, normalean gurean saiatzen gara halako giroa sortzen, taldea osatzen, horrek gure ustez ikasprozesua errazten du, eta ikaslea motibatzen du, ikaslea lotsa galtzen du, ikaslea ausardia izaten du, eta katsa egiteko ez du beldurrik, taldean, konfidantza, giro polita, elkarri lagundu, eta bar. Akaso errazena edo politena ere esango nuke, baina, hoize, dana ez da inpolita ikasprozesuan, baina esango nuke hori hasiera dela, errazena edo aurrerapen nabariagoak ematen dienean. Logikoa da, ezer ez jakitetik, zerbait ikastera saltu txikia bada ere, pozgarria da ikaslearentzat. Euskaraz egite note da Iruñerrian. Ni alde honetan baikorra naiz neurritan esan nahi dut, ez da nahiko genukena.
Baina nik uste dut azken urteotan, salto polit bat eman dela erabilera aldetik, bintzat euskara entzutearen aldetik, naiz eta datu soziologikoek kontrakoa dioten, ezagutza gora joan da eta erabilera estankatu edo berantz. Baina ni kaleko percepzioa, bai? Eta akaso kokatuko du nire auzoa, ni Arrotxapean bizi naiz, eta gero eta gehiago entzuten dut euskara, eta urte asko daramatzat Arrotxapean, eta nolabait esateko ni, alabakin eta parkera joaten naizen, gehienetan edo askotan nik ezagutzen ez dudan euskaldun bat zuritzen dut. Euskaldun bat, logikoki, ez du bakarrik hitz egiten, bai? Seme alabekin hitz egiten duena, edo beste ama edo aita batekin hitz egiten duena, eta esan dakoa. Eta urte asko, eta Arrotxapeako jendea uste dut ezagutzen duela, eta euskaldungoa ezagutzen dudala, eta zorionez, halako sorpresa onak jasotzen ditu. Egia da, Arrotxapearen kasuan, jende berri asko etorri dela bizitzera. Eta esango nuke, erabilera aldetik, adin konkretu batean, adin edo egoera konkretu batean ematen ari dela. Alegia, guraso gazteen artean, bere aurrak euskolaratzen dituztenean euskaraz, askok eta askok uste du kontzientzia hori hartzen dutela, eta euskaraz egite dutela. Eta ja, orokorrago hitz egiten, zango nuke, eta jende askok esan dit, kanpotik etorritako jende askotxok esan dit, kontxo, euskara entzuten da Iruñan. Uste dut, hori ere, nahiko mitifikatua dugula, Iruñan ez da euskaraz egiten, baina nik uste jende askok sorpresa hartzen duela ona datorrenean. Eta uste baino gehiago erabiltzen da. Seguruenik, giro eta esparru eta zonalde konkreto batzuetan, ezin da orokortu. Baina, ni egia esan da, impresiona dut. Ez da nahiko genukena. Hori argi gera bedi, ez da nahiko genukena edo euskarak behar duena. Baina, zango nuke, aurrera pausutxoak eman ditugula. Gure ikasleek euskara ikasten dute, eta hori mantentzeko, euskaldundu dena mantentzeko, edo euskara ikasten ari den horrek, bere euskara mailari eusteko eta hitz egiteko orduan, zer egin dezake euskaltegiak? Zer egin dezake, zer egiten du esango nuke. Gure kasuan, AEK-aren kasuan, Iruñerriko AEK-aren kasuan, erabilerari bere beriziko garrantzia ematen diogu. Hau da, lehen esan bezala, euskara hizkuntza komunikatzeko dira, eta euskara ikasten dugu komunikatzeko. Orduan AEK, Iruñerriko AEK, proiektu urteroko, azken urteetako proiektu badu aurrera ematen ari garena, gu ditzen diogu hemen hor han edo ostiral praktikoak, zer da horren atzean? Horren atzean dagoena da eskolaz kanpoko erabilera bultzatzeko egitarra, alegia. Gure ikaslei eskaintzak kulturala, ludikoak eta egiten dizkiegu euskara erabiltzezaten. Hau da, euskara erabiltzeko uneak eta esparruak eskaintzen dizkiegu. Eta kaso, AEK-ak fama izan dezake, askotan entzun dugulako, afariak eta festak eta lakoak. Zentzu ludikoa du, noski, baina gure helburua ez da hori, parranta egitea. Gure helburua da, festa horren bitartez, ikasleak elkartzearen bitartez euskaraz egitea. Ikasleen arteko euskara komunikatzeko hizkuntza izatea, momentu hortan euskaraz egitea. Orduan gu, saiatzen gara, gitarau paroa prestatzen, eta zerrenda bat egin gabe ere, urteroko festa edo momentu fijoa ditugu, AEK-arpa, AEK gau pasa, eta horrez gain, esan bezala, hemen hor han, edo ostia praktikoak deritzen proiektu hortan,
Halako eskaintzak egite ditugu. Adibidez, hori 3 egun barru, datorren ostiralean, sukaldaritza tailerra dugu ikasleei, zuzendua izan daiteke, buruz ari naiz, izan ziren, bizikleta konpontzeko tailerra, kantu tailerra, talo tailerra, arrotxapeako ibilbide historikoa, eta abar luze bat. Eta aurten ere, beste gitarra oparoa ere prestatzen dugu. Eskolaz kanpoko jarduera dira, beraz, eskola ordutegitik kanpo egiten direna, eta normalean ostiraletan, hau da, ez dago eskolarik, baina ikasleak badu, esparru bat, momentu bat, euskara erabili ahal izateko, euskaldunekin erlazionatzeko, beste klase edo beste geletako ikaslekin ere harremanak lantzeko, beti ere euskaraz. Gu gaina, nik txikitatik, bromatan, jakina, hau da, hasieratik eskaintzen diogu gure ikaslei esparru hori. Animatzen ditu, parte dezaten, eta uste dugu, karpen polita egiten dugula, bai ikasprozesua azkartzeari begira, azkartu baino, biziago, edo euskara erabiltzeko lehenengo momentutik, eta gero ere, euskal kulturari, eta euskara zabaltzeari ere mesedea egiten diogulakoan. Beraz, hori gure iparretako bada, lehen esan dudan bezala metodologia komunikatibo hori iparra eta ardatza baldin bada, horrek kalean edo euskaltetik kanpo edo eskolaz ordutatik kanpo isla behar du. Isla behar du eta gu saiatzen gara bitarteko horiek jartzen, hain zuzen, helburu hori lortzeko. Zein da euskararen alde indartsuena eta ahultsuena? Aldera ez da erraza. Ahultsuena, zango nuke, jendarteak euskarari erakusten dion atxikimendua. Hau da, zenbait jende, igual Nafarroan ez da, Euskal Herriko gainotzeko herrialdetan bezain handia, baina esango nuke jendearen atxikimendua, euskaren aldeko jarrera, euskaren defentsan dagoen jendea. Ez naiz esaten ari euskaldunak, baizik eta euskararen alde dagoen jendea. Uste dut, indar metaketa badagoela, morala bada ere, ikustea zenba jende dagoen euskararen alde. Eta orain gutxi etorriko zaigun, gutxi barrio etorriko zaigun korrikan ikusten den bezala, pozgarria da oso, eta bereziki, esango nuke, ekile hontzat, ez da txute badela, korrika ikustea, korrika masibo bat, euskaren atxikimendu hori kaletan ikustea eta islatzea, ez? Eta hori esango nuke, indargune handia dugula. Bestelakoak ere, indarguneak ere, arnazguneak, hainbat tokitan, hau da, euskara erabiltzen dela, hainbat tokitan herritan eta bar. Baina guretik ikusita, gure Iruin herriko realitatetik, zango nuke hori dela alderik indartsuena. Eta noski, eta ez dut ahaztu nahi, gurera etortzen zaizkigun ikasle guztiak. Indartsua ez da gu nahi genukena, askoz ikasle gehiago nahi genituzke, baina indartsua eta ahultsua da ikaslearen jarrera. Euskal ikastearen jarrera, euskal ikasteko alegina, eta hori pozgarria da oso, eta hemendik txalo bero bat, bilatzen diet euskal ikasle guztiei egiten duten aleginengatik. Haiek dira euskararen alde indartsuenetako bat. Haiek gabe euskarak ez luke aurrera egingo. Beraz, horre jarriko nituzke ni ikuspegia indartsua den gune hortan. Jendarte alde batetik, eta gero euskara ikasteko pausua ematen duten horiek guztiak dira euskararen odola, euskararen bizia, eta uste dut horre izan daitezkela, horiek izan daitezkela. Bestalde ahultsuena,
akaso zerrenda luze samar atea liteke, hautsuena zein den, baina nik uste dut gaur egun fokoa jarri behar dugula hizkuntza politikan. Alegia, hizkuntza politika egoki bat behar da, euskarak behar du struktura juridiko bat, bitartekoak, promozioa, sustapena, eta nire uste apalean poliki egigoaz arlo horretatik. Eta akasoia pixka bat gurera ekarria, uste dut hizkuntza politika eza edo eskas hori hobetu beharra dauela eta gure ikaslei begira esango nuke pausoak eman beharko ditugula euskara ikastearen doakotasunaren bidean. Gure hizkuntza ikastea doakoa beharko luke izan. Eta gure ikaslei beka sistemak edo giaztatze sistemak, hau da, gure hizkuntza ikasteko dirua jartzea, jarri behar izatea eta ez gutxi, gaina uste dute dela bidezkoa. Orduan, esan bezala, alde gabeziak edo ahul alde asko egon liteke. Igual hor zentratuko nuke, eta Nafarroan bereziki, eta mendik, uste dute, deia egiten dut ere. Hizkuntza politika hori gara dadin, Baskoentzeren legeak jartzen ditugu oztopoa gainditzea helburu, gainditu behar ditugu halakoak. Eta hizkuntza politika zuzen eraginkor eta zabal bat. Eta euskara aurrera egingo badu, hizkuntza politika eraginkor bat beharko du. Eta jakina, eta euskaltegien sare potente eta indartsu bat. Eta ikaslei beka sistemak eta lakoak euskaltegiek ere bitartekoak behar dituzte. Baldintza profesional duinetan aritu, bitartekoak zornitu, diruz hornitu, gure lana ahalik eta hobekien eta eraginkorren izan dadin. Eta segurazki emaitzak bestelakoak izango liratekela. Bueno, gure erronka zein diren euskaltegiaren erronkak, AEK-aren erronkak, jakina lehenengoa eta importantena, ahalik eta jende gehien erakartzea euskara ikastera. Bai gure euskaltegietara, edo beste euskaltegietara, baina euskara ikastera hurbiltzea ahalik eta jende gehien, importantea da. Hori da, nire ustez, erronkari importantera, bestelakoak ere badira, eta kaso lehen komentatu duan bezala, hizkuntza politika aurrera pausoak ematea, euskalgintzatik ere, aurrera pausoak egitea, baina hor jarriko nuke gure erronka eta gure lanaren iparra eta ardatza eta funtziorik importantena dena, ez? Hau da, ahalik eta jende gehien euskalduntzea, ahalik eta jende gehien hurbiltzea euskaltegietara. Hoize litzateke, eta hoize da gure erronka, zaila ez dakit, polita bai, eta AEK eguneroko lanean hortan diardu, eta hoize litzateke gure helbururik epe ertain, labur eta luzera, bai? Hau da, Euskal Herria euskalduntzeko edo berre euskalduntzeko jaio baginen, bide horretan gabiltza. Eta, ojala, inoiz, AEK desagertuko balitz. Esan nahi dut, AEK jaio zen Euskal Herria berre euskalduntzeko. Beraz, urrun samar badago ere, hori da gure bokazioa desagertzea. Hau da, lana, AEK aurrean duen lana lortuta, hau da, Euskal Herria euskaldundua eta Euskal Herria euskaldun lortuta, AEK-aren zeregina geluke logikarik. Baina, hori akaso sobera aurrera joatea da, baina horixe hortan jarriko nuke eta jartzen ditu indarrak AEK. Horixe, euskaltegia betetzea eta euskarara hurbiltzea ahalik eta jende gehien. Nola gonbidatuko nuke ni pertsona bat euskara ikastea? Euskararen unibertsora hurbil dadin. Horixe, euskararen unibertsora hurbiltzea da. Eta unibertso hortan
oso pozgarriak eta egingo zaizkion gauzak aurkituko ditu. Kultura berri bati ateak irekiko dizkio. Komunitate zabal eta polit bat ezagutuko du. Hizkuntza zahar eta polit bat ezagutuko du. Orduan, etorri gurera, ikasi euskara, zabaldu zure guzpegia, eta euskarak benetan asebeteko zaitu. Euskara ikastera erronka polita da. Ez dut esango erraza. Ez da intzaia ere. Ez da nahi genuken bezain motza, baina merezi du alegin egitea, euskara merezi du alegin hori, eta esan bezala, ate asko irekiko zaizkizu, arlo askotan, eta gero zeure buruarekin ere, segurazki, konformeago ez dakit, baina pozik egongo zehaz, erronka hori lortuta, eta ni adibide bat izan daiteke, ni karrera hori egin nuen, duela urte asko, eta hoize, hemendik nire esperientziatik esan dezaket, merezi duela euskara ikastea. Beraz, hemendik animatzen zaituzte euskara ikasten ari zareten guztiak, edo inoiz euskaltegietan ibili zareten guzti horiek. Hurbildu berriro, etorri, probatu, ikusi, ikasi, eta ikusiko duzun, zeinen abentura polita eta gozagarria den. Bueno, nola erakarri Euskal Unibertsora eta zein lelo erabili? Bueno, uste galderako oso erraz, jarri didala. Batzuk, ikusiko zenuten bezala, korrikaren leloa da. Aurten, ikasturte honetan, martxoaren 30-etik apirilaren 9 20. Korrika izango dugu. Beste korrika bat, eta denok ezagutzen duzu korrika. Orduan, lelo hori erabiliko nuke, batzuk, eta gure leloaren aurretikoa bat, zuk, hitz jolas hori, hitz horren barruan gauza asko sartzen dira. Bat, eta zuk, batzuk gu gara pertsonak, kulturak, mundua ikusteko, ikuspegiak, aniztasuna, batzuk horiek euskararen ingurua biltzea ere da gure erronka. Eta esan bezala, korrika badator lelo horrekin, batzuk eta hoize, izan gaitezen batzuk korrikan, izan gaitezen batzuk euskaltegietan, izan gaitezen batzuk gure bizitzan, ondokoarekin identifikatu, aniztasun hortan, eta euskararen mundutik edo euskaratik ikusita batzuk asko izan gaitezke. Beraz hori da, euskaltegiaren erronka, korrikanen erronka, korrika zabaldu nahi duen mezua, eta hemendik animatzen zaituzte korrikan parte hartzera, eta deno jakingo duzuen bezala, Iruñan bukatuko da, beraz, zea itzaki oberik korrikan parte hartzeko gurean bukatuta. Beraz, esan bezala, martxoaren 30-etik, apirilaren 9 korrikak Euskal Herriko txoko eta bazter guztia zeharkatuko ditu, ahalik eta jendetsuan izan dadin, inoiz ezagutu duen korrikarik handiena izan dadin, zuk zer esana baduzu. Zuk, nik, zuek, batzuk. Denok dugu tokia Euskararen Unibertsoan, denok dugu tokia korrikan. Denok zerbait egiten aldugu, denok kapazagara ikasteko, Euskararen alde egoteko, beraz, hoize, mezu hori zabaldu nahi nuke eta mezu hori islatu nahi nuken. Batzuk, esan bezala, batzuk, denok gara importanteak korrika eta Euskararen lasteketa polit eta gozagarri honetan. Beraz, hoize, korrika pasata gero, Euskara dakienak erabil dezala, ez dakienak ikas dezala, eguneroko lanean Euskara presente izan, Euskaldunok erabil dezagun, horretarako da gure hizkuntza. Ikasleek ikasi eta erabili. Eta bukatu nahi dut, simple keria batein, gora Euskara, gora korrika. Eskerrik asko. Anekdota bat, irakasle lanetan
irakasle urte luze hauetan anekdotaz konkreturik ez du gogoan. Baina ez da anekdota, beste kontu bada. Niretzat oso gozagarria da eta betetzen nau, orain dela 20 urte nire ikaslea izandako bat topatzea eta gaur ikustea euskalduna dela, euskaraz bizi dela. Eta ni aletxo bat baino ez, euskaldunte prozesu hortan, nire aletxo txiki hori jarri izanak betetzen nau. Hori da nire ustez niretzat anekdotari politena euskara irakasten dugun ontzat. Horrez gain mila anekdota orain gogoan ez ditudan hau, egon badira, dudarik gabe, eta orain burua datorkit bat, ikasleen, oso bitxia da, anekdota hau, eta hain zuzen hauxe da, bitxia da, eta ikasle batek, ben klasean, alkate hitza atera zen, eta kontxo, alkatea, zer da alkatea? Eta ni garai hartan burlatan ematen ditu eskolak, eta garai hartan, hil zen gizonura, burlatako alkateak Gongora izena zuen. Iruñerriko jendeak jakingo duen bezala, Gongora ere beste toki bada Iruñerrian. Beraz, ikasleari izan nion, alkatea, eta euskaltegitik udalerako norabidean seinalatuz, eta zan nion, Gongora alkatea, Gongora alkatea. Bale, ados, bale, ados. Klaseak segitu zuen, klasean segitu zuen, nik ez dut ohitura hori, ikasleena puntuak ikusteko, eta beste konsulta, beste galderatxo bat egin ote zidan, eta urbindu nintzaion, eta justo, behaen ondoan nengoelarik, makurtu egin nintzen, eta kasualitatez bere apunte ikusi nuen. Eta ez dakit suposatuko duzuenez, alkate berdin vertedero. Orduan, hori sekula ahaztuko ez zaidan anekdota da, ikaslea eta biop, sekulako parria egin genuen, sekulakoa argitutakoan zen alkate, baina hori bitxikeria hori ez zait sekula ahaztuko. Baina hasieran esan bezala, anekdotari politena, gaur egun ni topatzea nire ikaslea izandako batekin, gaur euskaldun osoa dela, euskaldun aktiboa dela ikustea, hori da, ni ustez, euskal irakasle batik gertadakioken anekdotari politena. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Abrí esta tienda En 1927. Aquí vendemos comodidad, historiak, Loreak, Gazta, futuro, cosas. Tenemos de todo. Tú, ven cuando quieras. Estamos aquí al lado. denda txikia, persona handiak. Pequeño comercio, grandes personas. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Abenduaren 28an DJ Jotatxo eta DJ Nash. Abenduaren 31an DJ Enkara. Urtarrilaren 8an Oian Bega. Hurbildu zaite. Eguberri hauetan zato itaroara. Moda, kirolak, osagarriak, oinetakoak janari denda zerbitzuak. Bertako animazioaz disfruta ezazu. Erosotasunean ibili itaroan. Laktu jogurta, astindu eta edan. Laktu,
Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948 303 303 telefono zenbakian.